Arratsaldeon Elizondotik, gaurko saioan mutil-dantza bat erakutsiko datzen. Mutil-dantza bakizun bezala baztango jauziak dira, baztango moduen jauziek dantzatzen dugu. Eta gaur 3 puntuko bilantziko eta xalo dantza erakutsiko datzen. Ez da berez zailtasuna handia duen dantza, baina hemen baztango karakteristika bezala azpimarratzen dugu estilua, bai. Gorpuzkera, nola patzen dugun oinak lurrean, eta pixket horren inguruko azalpetxo batzuk eman dazkitze eta hasieran. Puntuko bilantziko da, dantza bat 20. mende hasieran berreraikia izan zena, aita Hilario Lazaranek berreraiki zuen, galbidean zirelako mutil-dantzak eta berreskuratze saio bat eginez. Eta orduan da dantza simple bat, arras errepikakorra, eta gaur egun, baztango herriko bestetan, lehendabiziko dantzatzen den mutil-dantza edo izaten. Orduan, hoxe, pixket hasiko gara, eta hasiko gara erritmoan oinarrituta. Dantza honetan, denbora guztien ahituko gara, 3 markatzen eta pikatzen. Xarrek erten zuten bezala, mutil-dantzak dira markatu eta pikatzen egiten diren dantza batzuk, eta beraz, hemen markatuko dugu 3 eta pikatuko dugu bat. Orduan inen dugu, ariketa bat, gorpuzkera ikusteko, bai? Hasiko ginateke, 1, 2, 3, pike, bat, 2, 3, pike, bat, 2, 3, pike, gorputza, gaten da laxo, hemen ez gara gaten tente dantzatzen, bai? Oin guzti frinkatzen dugu lurrian. Markatzen dugu 3 eta azken markan ostiko eta zangoa gibelak. 1, 2, 3, pike, 1, 2, 3, pike. Pikatu aitzenean, ematen dugu ostikotxo bat. Eta zangoi, ganen dugu bertzean gibelera. Bertzean pixkat giretxeago. Eta pikearen bigarren zangoak erakutsiko du norruntza ganen garen. 1, 2, 3, pike, 1, 2, pikearen lehenengo zangoa gibela, bigarrena aitzinen. Markatuz nora bagaztin. Bale, orain, erritmo hau hartuta, ginen dugu erdizkez eztitu. Erdizke ere badelako markatu 3 eta pikatu bat. Erdizkaren erroa izan duzen markatzen ditugun 3 horiek, eta pikea erdizkaren akabaia. Pike horrek lotuko du hurrengo urratxarekin. Beraz, egiten dugu horrela. 1, 2, 3, pike, 1, 2, 3, pike, 1, 2, 3, pike, 1, 2, 3, lehendabiziko urratxa, jaia, eta gorputzakin laguntzen diogu. Pikearen lehendabiziko urratxa bertze zangoan gibelia, eta bigarrenak markatuko du nora gazti. Orain eginen dugu erdizkaren bertze aldaera bat edo, ezkerta 3 eta eskuinta 3. Zanen litzake erdizka fantasian egiteko modu bat. Beraz, ezkerta 3, eskuinta 3. Ezkerta 3, 1, 2, 3 eta eskuinta 3. 1, 2 eta 3. Eta berriz, ikusten duzuen bezala, puntuetan aurreratu egiten du. Puntuak dira 3 hauek. Azkena beti airean. Ostikoa, pikean aintzineko, ostikoa beti airean. Lehendabiziko pikearen zangoa bertzean gibelia, eta bigarrenak markatzen du nora noan. Hemen kasu honetan, banaiarata, taldu nahizunetan, gibelara begira pikatzen dugulaik, pikearen bigarren zangoa, bertze zangoan gibelian batzen da. Aldiz, aitzinera begire piketzen dugunean, ez. Hoi izanen zen erdizkaren fantasiazko aldaera bat. Ezkerta 3, eskuinta 3. Eta orain bertze aldaera bat eginen du. Dena, ezker batekin eta eskuin batekin. Beraz, ezker batekin, itzakerten den bezala, ezker buelta batekin izanen da, eta eskuin batekin, eskuin buelta batekin. Eginen du. Ezker batekin, 1, 2, 3, pike, eta eskuin batekin. Hemen ikusten duzuen bezala, ezker batekin egiten dudalaik, lekuen mantentzen naiz.
referentziatzat hartzen dut borobila eta bere diagonaletan oinak trinketzen ditu. Eta piketzen dut eskuin batekin iteko. Pikearen lehendabiziko zangoa ertzen gibelian eta bigarrena gibelat beire pikatzen nahi naizenez eta hurrengo urratxa barnat denez gibelian ere bai. Eta eskuin batekin izanen da bere simetrikoa, baina ez da erabateko simetria. Aitzinertzen gan behar dugunez, mutilantzetan, eskuin batekin iteko aitzinertzen dugu. Eta egingo dugu horrela. Lehendabiziko zangoa erdira beire, bigarrenarekin aurrera beire aitzinetuko dut, hirugarrenarekin gibelat beire aitzinetuko dut, eta pikatuko dut. Orduan geldituko ditzen guke horrela, ezker batekin eta eskuin batekin. Vale. Orain ja baditugula erdizka egiteko hiru aldaera horiek, posible dugu osatu bilantziko, hiru puntuko eta xalodantza guztien. Eginen dugu erdizke, eskuin eta hiru, ezker batekin, eskuin batekin. Behin eta berriz, eta gero momentu batean aldaeratxo batzuk ikusiko ditugu. Bueno, patxik joko daku. Patxi Larralderen grabazio bat. Bilantziko hiru puntuko eta xalodantza. Hasiko gara erdizkekin, eskuin eta hiru, ezker batekin, eskuin batekin. Klasketak iten dugu. Besoak beti, burue baino behitixago, eta elkarri begira eskuak. Eskuin batekin egiten dugu ere, erdizken bezala, zangoa mantentzen duela luriak. Erdizken ere mantentzen dut. Erdizken ere lehendabiziko urratxean ez dut rebotatzen.
pausoa goiti. Eta erdi, kanpotik ematen dugu eta hiru txalo. Eta erdi, barnetik ematen dugu eta hiru txalo. Ezker batekin. Horrarte gaurkoa, esker aukera emateagatik. Jo, honitz partiketu.